Bai, bai, partidu nire ustez hasiera oso ona eman diogu partiduari. Oso ondo jokatzen futbolean, aukerak egiten, egoera llegatzen. Eta, bueno, hortik etorri da gola, uste dut lehenengo zati oso ona egin dugula, eta bigarren zatian oso kontrolatuta geneukan partidua, baina gero eurak aldaketekin ez dutatzunetan jarri gaitue, eta bueno, hor sufritzen bukaeran, bigarren gola egin dugu, eta bitu, oso pozik, taldeak egin duen lanagatik, eta baloratu behar dabe bai aurrean ze talde ditugun, eta ze kalidade daukaten, eta bueno, taldeak ondo jarraitzen du, ez? Azkenean, lider bateko erreakzioa? Bai, bueno, badaukagu fede hori, ez? Badakigu ondo jokatzen dugunean, uste dut gaur 60 minutu osoenak egin ditugula, futbolean oso ondo jokatzen. Gero eurak aldaketakin hobetu dute, estutasunetan jarri gaitue, baina hala ere, berdinketarekin behar bada beste talde bat bera etorriko za, baina gu gora jungara bigarrena egitera, eta bueno, lortu dugu, gol polita izan da gainera bigarrena, eta geldikako jokaldiak oso garrantzitsuak dira kategoria honetan, ez? Vale.